Arratsaldeon berriz ere pilota zaleok. Ikusi duzu ez gertatu den urrezko sisteraren finalean, eta orain jakin behar dugu urrezko pala finalean zer gertatzen den. Nahiko mugitua izan da txapelketa hau, lesioak eta istripuak tarteko, baina bi bikote hoberenak, edo ondo esan da bikote eta hirukote hoberenak kantxan ditugu. Batetik Gorriz, Fusto eta Garma. Fusto joko puntu ikaragarrian dago. Gozatu ederra hartuko dugu Fustorekin azkeneko partidutan bezala jokatzen badu. Eta hirukotean berriz bere maila ondo ematen ari den Marin. Zizkar puntuan dago eta Torre, zazako dizuet ba? Lehen Felizi buruz izan duguna. Torre, 25 urtetik gora daramatza hoberenen artean, eta ez ditzate garri izango gaur ere bere maila ematea. Javier Arkaraz, arratsaldeon berriz ere? Arratsaldeon bai. Bueno, nahiko mugitua izan dela txapelketa, pala txapelketa, urrezko pala izena duena. Gauz asko gertatu direlako kantxan eta kantxatik kanpora. Basurdeak tarteko eta gauza asko. Holanda bai. Zeran, zarritzen gauzak. Ba hori, Javi Iriondoke ezin joan izan jokatu. Lezino txikitxoa deuki joan txikitxoa, ez da hini, baina hori nion alditxo izango zen. Eta gero, hori trigoi, Larrinagaz eta Urkia eta Bera eta Larrina joatzen izan. Eta gero hori txapelketan ez da sartu. Bai, eta ordura arteko emaitza dena bertan bera gelditu ziren. Eta beraz, amendik izan guztu Javi Iriondori, osatu ditelarin. Bai, behar dugu, Javi Iriondo behar dugu. Haren beheko posturari behar dugu. Bueno, eta gero, hoberenak izan dira, joko ikaragarrian dagoen Fusto eta bere ohiko mailan dabilen Garma, eta Marin, Zizkar eta Torre. Zizkar bat espaldiko hilabetetan ez bezala kolpe handiarekin eta agintzen ari da. Eta bi taldeak heldu dira meritu osoz final honetara. Bai. Da azken baten Zizkar pentsot atzo eraraino joatu bela partidu bat, baina oso borobile, Bai, horitxe. Zizkar oso ondo dago, baina harrigarriena Fustorena da. 7 partidu daramatza garaile. Bai, eta joko ikaragarria du. Goiti datorrenien joten ez da erreza honen peloti geratzen. Partidua, finala. Berrogeira, Marin. Gala gorrikoa da, Marin. Hori gainean, ikusten duzu bezala, horrein pilota berotu gabe eta hartu itxik, Ondo Torre. Oraingoan ere, pilota gora joan zaio, baina oraingoan ere... Onda, Presto esaten da moruen, Listo peloti eruteko. Eta gaiztoa zen, baina Torrek urte askotan eman du mailarik hoberena. Eta gaur egun ere honi partidu irabazi behar zaio. Zizkar ari da pilota probatzen eta niri beti harrigarria egiten zaidana. Min eta berriz izango dut, baina txapelketako finala da. Urrezko pala finala, baina sakean aldea du. Bikote, hirukote, urdinak. Garmak 12 erditik aterako du. Eta amaikatik, ukariak. Horrek esan nahi du... Kuadro tardi den aldea handia da. Hor, nik uste du saketik falta izan dela. Leicester joan dira. Marin eta Zizkar epailearen gana. Joan baino gehiago begiratua.
Eta orain, markagailuarekin bada, ez da bedatxo txiki bat. Eta lehen esan dizugunak, epaileak gaur ez da biltza. Ez. Fin. Orain bai. Fusla txaloka, markagailuan. 2-1, urdinak aurretik. Fiskar. Hau ere ederki moldatzen da sakearekin. Marin. Nota atzera. Eskerrez, kanpora. Hor behartuta zartu du eskerra. Bakioko atzelariak. Ezela behartu egin da barrez. Eskerra sartzen dau da kontrakantxara behire arpizaz. Ez dago bildurra ekon, Bai. Hor ikusiko, garbi. Egira, Hor pilota jo duenean, pare hartzen Fiskar. Baina taldea begira, hor, segurazki egunen batean kolperen bat hartuko zuen eta... Hartutu ongo da. Justo, Argentinarrak, pilota astindu. Horire gainean da, ondo Marin. Eskatutakoa Garmak eraman. Justo. Ez du gozatu, oraingoan ere. Fiskar. Hirukotaren helburua zein den badakigu. Eta gozan beharrik. Justo protagonista ez izatea. Eta tantoa. Tantoa urdin. Txalotzeko adudarik gabe tantoa orokorrean. Naiz eta azkenengo pilotaka hori ies egindakoa izan den. Hemen paseko dana peloti apurtza bizitu arte. Horre hurrien zehazpitik eurrera ebiten badabiez. Nik ustot bikotik esteko errez tanto amaitzeko, oin. Ja behin peloti berotzen badien, orduen ja fustoen pelota zu izango da, atzeratxu etorriko da, eta hortik etorriko diez. Baina zazpitik aurrera ez diez, errezengo Jonik Fiskarri tantu errez. Ez horixe. Dena den, badut txeropenak gaurkoan ere fustoren pilotak ala eder horiek ikusiko ditugun. Torre gora. Gaur pilotak bote altuska egin dio eta bere lekua galdu duenean. Gehienetan gertatzen den bezala, pilotak gora ies egin dio. Zerako hemen, lehen esan duzune koldo, ize kuadrute laron emotu zuen bentaja, eta honion diru euren alde eta aten dago, Bai, eta markagailuan, Fustok, bai, Fustok gaur egun dirua ia beti binakako partiduetan alde izaten du. Ez da harritzekoa, azken pare bat hilabete hau honetan jokatu duena jokatuta. Fiskar. Eskuinez ikaragarriak ematen ari da, azken modu da honetan. Marin. Eta Garmak Gutx. Dirua parean Gorri, nahiz eta bikotea 5 eta 2 atzetik den. Eta hor Garmak adierazi du pilota ibili egin dela. Fiskarren sakea. Sakea luzeegi. Diruak ere badu esperantza. Fusto eta Garmarekin. Bai. Eta gogoratu finala 40 dela. Fiskar. Luzeegi hori ere, birritan luzeegi. Beraz, tantoa Gorri, 3 eta 5 eta
galdutako sakei daukionez, hauxe, estrenekoa Fiskarrek. Germanen sakea. Horren erantzuna justo, Kuts. Eta eskapa ederra egin du Marinek. Eta partiduan sartu ezinik daude. Horrezen dira pare bat tantu pilotaka desente izan dituztenak, baina orokorrean oraindik partiduan sartu gabe daude. 5 pilotariak. Ez da erreza peloti os dauenien, ez da erreza pelote eguen sartzia. Ondo Marin. Arma, Manez. Torre Gautxi. Ederki eskatutako hori ere, Jon Torrek. Justo aide hartzeko ederki egindu dio Torrek. Eta Marinek bai ederki jarri ere. Ez da mutila hundia, baina Ba, jarek beren pelota txupulitik hartzen bat duzan neurrien badaki zerremi deuen. Justorik endu, oinin deuen moruen, ero txarto ipini. Eta hortik etorriko da tantu, Zazpieta iru. Fiskar. Hor da Marin berriz ere. Pelota zabaldu nahi zuen, baina ala ertzarekin edo jo du. Eta txapara joan da. Egi da hortxe. Hor preso zuen. Bai, bota itzo. Bota egin dio, bai. Baina ez du palaren bihotzarekin jo. Hor ertzaldearekin jo du. 4 eta 7. Eta luzegi. Germanen sakea. Garretxere Garma. Pelota barruan da. Eta harrigarria, hori ere utxe egitea justo. Harrigarria beretan. Eta lehen da biziko aldiz, dirua urdin Bilboko Deportibon Urrezko Palaren finalean. Jakina da, justok partido hundia egin behar duela hirukote honi irabazteko Garmarekin. Eta ez dio, azera borobil eman finalari Argentinarrak. Oin betzoko ondo. Ez. Eta tantoa urdin. Justo kasko egiten ez badu, partidua urdin da. Bai. Berai peloti pasta mutze, Garmak ezin du irabazi. Eta hor ere Stuba. Behar den bezala jo. Bai, Garmanentzat alde hundia dago, justo beren maila ematen badu, pilota atzetik aurrera jo beharko du, pilota erosoago etorriko zaio, era bat aldatzen da Garmanen jokoa justoren arabera. Luzegi. Urdine Garma asko dituzte, Javier. Fiskarrek sake ondo egiten du, Torrek asko defenditzen du, eta Marinek badirudi badakiela zer egin behar du. Momentuz, tanto derrena beda, David Marinaren eurin egin. Baina pilota berotua ala, jokoa alda daiteke. Fiskar. Horrek eskuinez ematen dionean, errespeto latza jartzen du pilota lekuan. Ba. Egira, ze pilotak da politia duen eskuinez. Ezkerrez, ez da inondo moldatzen.
Baina ez da, harrigarria. Honek gaztetan agindu beharreko guztiak agindu zituen, bere eskuinari esker, eta eskerran beste landu ez. Honi bipini eskero, eskerre desuintetxu hau, eta araikin du moruen da hori eskumidez, beste pelotari klase bat ezingo litzik, Fiskar, gaur egunien etara ondu berak egin dau. Bai, seguro hori, bai. Ez da bile fusto peloti joten, Ez da gozatzen, ez? Egia da. Fiskar bai, hori tanto izateko tankerakoa da, baina hor da, eraman egin du, armak. Hau ere ez da txarra. Fiskar. Ederra pilotaka da. Da, betxu, barruen. Txapapera. Ederra pilotaka da Fiskarrena. 11-4 eta gupideri gabe ari dira eurra banatzen Marin, Fiskar eta Torre. Hori ere ondo jotako pilota izan da. Oso ondo jotakoa. Da behin peloti hor kuadru eta gailetan da nien jortik ez da erresa eruten. Amairu kuadrutik, Atzetik aurrera ala ere, batzutan horrelakoak eramaten dituzte, baina aurretik atzera iezkoa da, frontizean jartzea. Torre. Eta zelan kendu peloti barrez, Torrek? Urriñek garbi daukatez ere egin behar duten. Hirurek oso garbi daukatez ere egin behar duten. 12-4. Eta 81 pilotak adatan, 16 tantu jokatu dituzte. Ikustu fustu bera beharritute gehatu dela, 10etik zelan pasutzen 6 goitik pelotie. Ondo, Fiskar, hori ere gainean da. Eta Marin ez da zaiatuko, ez errarraro egiten. Ez baldin bada bintzat markagailuan alde ikaragarri horien bat. Bere lekua beteko du eta... Eta gero da Marin hauke beste maila bateko pelotari zen, berin esperintzi deko nahi, badaki, areke ahorma bize botaten da, holan, ez da ziko, badaki nola batu bideoen. Badaki hau final badela eta garaipena lortza garrantzitsua dela. Eta gaur egungo figura fusto dela. Horrelako partiduetan bintzat eta aurrekaldean. Eta saiatuko dira gura jokoz kanpo uzten. Horre hori nitzik, ez da erresa. Hori ere gainean da. Horentxe egintzen. Justo berriz ere. Hirugarren pilotaka da agintzeko modukoa. Nik uste pilota oportu dela, ala? Horreta, emon bizo pelotik. Bai, baina pilotaka dana jo beharritu horrelakoak eta horrein arte. Asmatu ezinik ari da Pablo Hernán Justo. Buenos Aireseko pilotaria. Bost eta mairu. Eta ikusle gehienak, jakina, Argentinarra jokoan noiz sartuko zai. Ez dakigu. Mundiren urdinak, Fiskar horrentxe dator. Eta Marin ere ez dut dituzten. Pega palo epiten ongo da. Tanto agorriek egin dutenean gantxetik desagertu egin dira. Eta badatos.
Germanen sakea. Zake luzeegia. Bueno, Germanen sakean ulertzekoa da. Zan ere Mabita herritik atera behar du eta derrigorrez frontizian goigoian jarri behar du. Ez estantzien, Esteko errez, berape. Horren erantzuna, hor da Fusto. Ea jokoan zartzen den. Pablo Fusto. Horein eskura mandio Marini. Garmak jarri. Hor da Torre. Eta gora, azkenea Marine. Galdu duen estreineko, aukerrez banaiz. Eta finalak tanturik ederrenak eskaintzeko ditu oraindik. Hor begira. Zirudien nain gaiztoa ere, baina askotan esan hoi digute gure ondoan esaten ditugun pilotari hoiek lenda biziko mailakoen eta bigarrengo mailakoen artean alderik nabarmenena pilotaren abiadura dela. Pilota motelarekin eta poliki jokatuta asko dira oso pilotari onak, baina pilota bizi ibiltzen denean antzematen da zeintzuk diren lenda biziko mailakoak eta zeintzuk ez. Hori da. Eta nik uste hori kirol askotan gertatzen dela, berdin saskibaloian edo futbolean edo beste. Baina pilota mintzat oso nabarmena da eta hemen ere horrelako zerbait antzematen da. Pilotak abiadura hartzen duenean antzemango da partidu honetan ere zeintzuk diren figurak eta zeintzuk esan beste. Claro, da hori garbi da barrez, Baina hor ikusten da, ritmo ezeinekan bizetan dauen, beste ritmo bat ipintzen bozuen, Allen esan duen pelota jona, onja beste modu batera da, bil. Garma. Hori barruan da. Marin, ez da txarra, eta tanto. Ederki Marin. Txaloka ari zaio. Atzeko kuadroetatik Torre. Horain beraren gara joan eta animoak ere eman dizkio eta horixe da Marinen jokoa. Bai, garbi esan gutzo. Ez hartzeko Fustoa esan eurrien jokue. Oteko atzera. Amalo eta zazpi. Hainbesteko bentaja besta honino. Noño partidu Bai, eta berrogeira da eta denbora badago oraindik. Baina, egia zen, urdinak asko zer itxura hobea ematen ari dira orain arte. Justo. Horre. Pizkar. Justo berriz ere, hori bai, hori jotako pilota izan da. Garma. Gutx. Garma, gutx eta gora. Eta bere buruarekin azarre. Garma bigarrena. Hori ondo jarretako izan da, baina antzen, Pizkar ez duela esker ikaragarria, baina ederki eroan du. Eta kendu itzo pelotia. 15-7. Pizkar ezakea. Efektu hartu duen hor pilotak. Efektu ez, hor ertzen bat edo zerbait ikutu du. Zbaita normala bezala inbeste ateratzea. Frontixe jota eskerreko horman horre. Hor urtengo dau. Bai, hor jo duenean, begira, pilotak antxe bertan, Era bat. Zabalerako bidea hartu du eta ez zuen horrelakorik, espero, Marinek. 8-15. Falta. Bai, hori bazten da, lehen esan duzun, Angoixen espada sartetan, Bai, eta amabiko arrota erretik ateratzeko asko man behar zaio. Ba, ez da erreza.
Garbi izan da. Metro erdi baten okerra bai. Marin. Ederki, pilota atzean jarriz. Ordu beste aukera. Fiskar. Justo. Ezin dio pilotari kendu Fiskarri. Hori ere gainean Torrek, ederki jota gainera. Ederra duka, errebotean jartzeko, hori errebotean jarri behar da. Ondo Torre. Marin. Eta kanpora. Azkenean kanpora. Ez dago defensa hona indauen, urdinak, Bai Fiskarrek, atzenengo peloti joduena, bai Torrek. Edarto bizepe, Eta hirukotean aritzen direnek jakin behar dute bakoitzaren lana zein den. Bai. Askotan uste dut horixe dela zailena. Bakoitzak bere lekua zein den jakin eta bere jokoa egitea. Eta oraingoan horretan oso ondo ari dira Marin, Fiskar eta Torre. Gero gauzak ondo atera edo ez beste kontu bat izaten da askotan. Baina bakoitzak zer egin behar duen garbi dute. Eta horretik esaten du, askotan esaten du, Hirukotik ondo bada bizi euren lekuetan jokatzen, ez da errezari jabazte. Ez. Batu egiten badute, jokoa batu egiten badute. Eta horratzean Torrek esperientzia ikaragarria du, Fiskarrek erdian beste mordoka bapai, eta esperientzia faltarik ez du Marinek. Ez que hau partidu zuko bintozu al revés. Fiskar bari, Fiskaratzien da Torre erdizen, total desberdine da. Bai, aldatu ingo lehetzetek. Total desberdine. Amazazpi eta zortzi. 167. Pilota kaballo eta gero. Hori ere gainean eta gaiztoa. Justo. Ritmo bat jarri nahi dio partiduari. Ederra da. Oraingoan bai, eta uste dut hausi izan dela Justok doktore jokatu den estreineko tantoa final honetan. Bai, eta hori, mideu, Beste ritmo bizi bat ipini piloti ez, horre hurrien ibitzen bat eskokatzen, berak ezin dago, Ondo da eskokatzen urdinak. Ederki gurutzatu du. Abiadura behar du partidu honek gorriek euren jokoa egin dezaten. Eta hor ikusleen plano baduzue. Ez ditezela denak azaldu, bakarra batzuk agian puru eta gustu azalduko dira eta. 9:17. Irua doblean dago, urdinen alde momentu honetan. 8 tantoren aldea badute marka gailuan eta ez da harritzekoa. Germanen sakea. Fiskar. Eta barruan. Eta ze bote egin dion. Zelako aldatu behar izan duen postura. Hori bai pilotaka da. Ondo Torre. Ari da etortzen bere onera partidua. Bai, nabeitu, Fiskarroin behen. Zelako aldi duen Fiska pelote duen. Postero seizen ibili, ero inibili dan lekuen. Bi kuadro atzerago, edo iru kuadro atzerago. Horrek lehen esan duen, Sekeiten duen ritmu eipe fuerte txuipintzi ez horrekin duen. Da hemen garbi ikusten da.
Eta azken tanto hauetan, bere ohiko mailan ari da Fusto. Germanen zakea. Fusto berriz ere ezkerrez orain. Doktoria da, doktoririk baldin bada. Bai, utz. Bai, bote kaskarra egin diola. Bai, bote eskasa hitzo, bai. Bote kaskarra egin dio eta behartuta jo behar izan du. Eta gora. Amazortzi eta mar. Hortzi duzu, Pablo Hernán Fusto duko txapeldun izan dagoa afesionatu mailan eta hemen Luis Tizkar gaur erdian, hirukotean erdian jokatzen ari den pilotaria. Barruan altzan? Bai. Barruan izan alda? Barruan izan da. Zuzenean, falta izango otezen iruditu zait? Ba, garbi barrez. Bai, gertatzen da, honek pilota jotzen duen bezala. Honek emori jutzo. Bai, naiz eta frontizean altuera hundirik hartu ez. Honek eman egiten dio sakean eta horregitik egituko zuen lau kuadroko arrastoa. Tizkar, Manez, astinduz, Torre Gerki jarreta dago atzean. Eta noizeaz behin begira Torre nora joaten den, beti ere hiru goza esaten dizkio Marini. Lehenko pelotari ezer dan, animeti ezer dan, Bai. Hori, gezibida asko. Ez tantu amaitu, ero tantu galdu, eta bata leku batera, eta bestera, eta... Bai, gainera hori txuzia da. Karo, ba. 20 eta mar. Marin, ederra du. Gora ordea, ez, guztu barruan. Ederra, eskerra. Hori da, pilota atera. Germa, motzen ditu zaio, ala ere, ondo joal izan du. Justo. Ederki guztitako hori ere, ondo Mari. Antu politia guztien ari garen. Hotel Azterrean, Tizkarrek. Germak. Arrura. Ze tantu ederra ikusten ari garen. Ze bukaren zen bote du. Torrek, indartxu, ezin pasa ordea Fusto. Tentazioa gertu izan du Fusto, baina zean atzelari egin dio. Ederra. Dinutzu, esko esauten nun, sartu bitzit honek tantu ba. Eta Bilboko Deportibon bildu den puzleak txaloka ez da harritzekoa. Pilota pala esaten dute askotan. Tantu ederra denean, ederrena dela eta horrelakoak ikusita. Horixe pentsatu beharra dago. Hau zaila da, kilo inguruko egur zatia eskutan dutela. Zati estua gainera. Eta 25 gramoko pilotari horrela ematea zaila bezain polita da. 11 eta 20 eta
azera baino desento beto ari da Fusto orain. Fusto eta Garma biak. Bai. Bueno, ikusiko, aber Urdine beseiz, naben amenringo errimuen partiu guztien, ez da? Bai, eta harrituta gelditzen ari naiz, gehien bat Marin egin. Marin dabil, zelago pelotak endu duzunen behor? Bai, badaki, lagazkero ere beti handaudela Zizkar eta Torre, baina pelotaren bila ederki joaten da, eta topatu ere alaxe topatzen du. Dudarik ez dago bin maila ezberdineko pelotariak direla, Marin eta Fusto, hori esan beharrik ere. Baina, hemen bakoitzaren maila kantxanera gutxi behar da. Amaika eta hogei. Marka gainon alde hundia, kantxan ez hainbestekoa. Hortxe lehengotan hartu dabe, hor boladatxo baten hartu dabe, estantu Urdinek eta... Bai, lau eta bat izan dira, gero zazpi eta hiru ere bai, 12 eta lau, pentsa. 13 eta lau ere bai. Izan dira, bederatzi tanturen aldea, oraintxe dagoen alde bera. Hirukoteko pilotariak oso indartxo atera dira. Eta hau xamar, Fusto eta Garma baina, badirudi sartu direla partidua. Zizkar, Garma. Hor da Fusto, eta pilota erabat gelditu zaio. Era bat. Eta hori ikusteko eguzi izen da, ze pelota barriz eta txarto jota onda eta hor listo... Bai, hori pentsatzeko gertatu zen. Bai. Ze garbi ikusten da hori pelotik gehatu bideuena. Hainbeste gelditzea ere, ez dakit normala den, baina bai, aurrera xeago jarri behar zuen Fustok. Pilota berria, kasi jotakoa, indarri gabe heldu dena Frontiza. Garma, pilota gaiztoa, Frontizera. Garma. Jotakoa hori bai. Justo. Hori ez da txarra. Hori ez da Ona txarra. ikaragarri. Da nik usto pelota barrizaz barikonaz batu bilikela, Ze Fusto berape asko errese mobitzen dauta, gero Garmantzako errese da pelota bizitze mobitzie, pelota barrize bino. Oin. Eure pentsako abien, pelota barriza osoaz eure pelota asko gota, da hemen ezin du aguentu. Baina errese ibili pelota... Gertatzen da, normalean Torreri ere etzaio pilota astun hori gustatzen, berri hori gustatzen, eta agian horregetik hariko dira, baina... Zan, jodau, Baita aldatuta. Barruan, justu, baina barruan. Hori ez. Hori gora. 22 eta 12. Eta segizio pixkat falta zaie. Gorriei. Bai. Hiru lau tanto egin. Hortxe. Martzial bat lortu. Eurek ez dizela tanto askorik egin, eta... Asti otorren nuen jaten juen eurek. Oin bi, eure bat, bi, hortxe. Baina, kostatzen jakie. Ba, Urdinek defentsa handia erakutsi dute orain arte, eta... Defentsa hona egiten duen pilotariaren aurka beti kostatzen da partzial handiak egitea. Hori ez. Hori... Da pasa egin da. Pasa egin da, bai. Ez zuen ematen baina. Garma. Hori bai, osotutakoa. Baina hori ez. Pilotakada batekin gaur ez du balio, hirukoteri irabazteko. Bat baino gehiago. Jo behar da. Urdinei tanto egiteko. Hori etzen matxarra. Piskat.
Motz, xamar genditu zaio, zabal aldera gainera. Lehen jodo moruen, jobido hori bebeti, jobido alboti barik. Hogeita iru eta amabi. Ederra sakea, ederra erantzuna. Garma. Erki Marin. Justo aurrean berriz ere, oraingoan Erne ibili da. Aita Torre ere. Garma. Oraintxe utz, eta hori ustekoa zen. Hori Zizkarri ustekoa zen. Eta Badoa Torre, begira. Badoa Torre. Iztur zinuko moten horre, zu aurratxua, besti atzeatu, geldi. Lasai. Eta Torreen ikaragarria da. Jon Torre oso pilotari maitatua da hemen Deportibon. Hainbeste urtetan beti bere maila manduelako, beti ondo prestatuta, beti partidu guztietan duen guztia emanez, batzuetan hobeto eso bestetan eskixeago, baina beti bere maila baten eta oso politia da hori egiten duenean. Tantoa bukatu, egin edo galdu, ala bururatzen bazaio, animoak eman eta lagundu. 13 eta 23. Zizkar. Begira, ze eskuinka da joduen orain. Ze eskuinka da Luis Zizkarrena. Eta barri ondo joten da nien, Ibiltzen dela. Ibiltzen da bai. Pilota garbia, eta buruzgen pasatu du atzelaria, pentsa. Ala gotxea eman dio. Hogeita marri, Bilboko Deportibon. Bat euni edo, izango da. 10 euni esan nahi dut, barkatu. Spitik. Markagailuan aldea undia da, 11 tanturen aldea. Eta hortxe dituzu. Marin, Zizkar eta Torre. Beste pilotara bat aukeratuta. Zizkarren sakea. Horrein arte, bezala, ateratzen badu, txapa gainetik ez durruti garriko. Hau kusiko jako, honi pelota barrizi hortara, bera, goratxu hau. Goratxiago eta manda. Gora. Justok gora, 25 eta 13. Ezin. 3 lautantu segidotan euren maila eman. Eta urrezko palaren finalak itxura urdina du. Naiz eta Justo eta Garma kantxan egonda. Ozenegi ezin daitekeen esan. Ondo Garma, gaiztua zen. Ondo Marin, hau gaiztuagoa da. Hori eraman ordea. Eta baztertu. Kanpora. Pilota kontra kantxara. Zizkarrek jota. 14 eta 25. Begira. Tiratako pilotak askotan ezker hormara joaten dira. Eta hori xe uste dut gertatu zaiola Zizkarri. Garma.
Orain, nora bidali du pilota hori Fiskarrek. Zeruetara. 15 eta 25, gogoratu orain arteko alderik handiena markagailuan. 12 tanturen aldea izan dela urdin, 13 eta 25, baina hor da Garma. Aldea gutxitzeko asmotan. Hori gaiztoa da, hori oso gaiztoa da. 26 eta 25. Zaki alba da, Anesgarreko Garman, ibine bida. Eta niri lehen esan dudana, Javier, niretzat gehiegi da sakean alde hau ematea. Garma sakatzaile ona da, sakearekin ondo moldatzen den pilotaria da, baina ez dakite Fiskarren mailako ateratzen ez da, edo badira behaien baino maila gutxiago dutena, baina sakatzaile onak direnak, beldarrain ez dira aterako, ez da. Garmak ez du izan inoiz doai hori, eta beraz, bera kuadro eta laurden atzerago sake ateratzen, gehitxo ote den iruditzen zen. Nik ustot hori hortik ipini da biela, azken baten Fustok jakin jeselan da binen jokatzen, ez di jesela errestantuek. Eta gaurko partidun ikusten da urdinek eure da bizela ondo. Agintzen ari dira urdinak. Egia esan, hau ez dezagun aztu gero pilota jokoan dela, Garmak asko jokatzen du, asko. Baina sakea ez da ez, bere jokaldi indartsuena. 16 eta 26, oraindik partidua dago. Oraindik partidua dago eta hobe dute urdinek serio lanean segitzea. Bai, euren ritmoen segituz. Edo lanean segitu. Oraindik garesti baitago Urrezko pala. Garmaren sakea horretara behar da. Jodezala atzelariak. Garma hori ere kanpora. 27 eta 16. Eta 10 tanturen muga hori ezin da bekendu. Ezin jetxi hortik. 10 tantu horietatik ezin jetxi. Fiskar. Atera du. Ondo erantzun oraingoan Garmak. Torrek. Goi-goian edarki jarri oraingoan ere. Hau ez dago behar. Torre, kanpora. Torre, kanpora. 17 eta 27. Garmanen sakea. Hor da Fusto. Horrengoan eman dio. Begira, nun jarrita dagoen Torre. 11 kuadro tardian, 12 kuadroan, beti pilota atzetik aurrera joz. Horrengoan gora joan zaio, baina... Gogu asotzo, baina, Bai. Ganagatzean lagatzeko modukoa. Baina gora. 18 eta 27. Eta orain 19 eta 27 eta orain iruditzen zaiba gorriek aurrera egiteko modua dutela. Bai, bagizuk izalako aldi den koldo, suerta purtsu bat egiten badau Garmak. Fiskar ez ditela sartuan aurrien,
tantu asko urraten da beulek. Bai. Horti datorre problema handiz, hortik azetik eta gero aneurrien emoten mutzezu eskure Fiskarreri jareko hor joten daude eta total desberdina, tantu Garma. Garma nezakea gaurko nire gakoa da partidu honetan. Egu zago defensa inda honen. Hoi pelotik. Hau ez da hobea. Eta zeru edara Garmak agine. Pasatutako pilota zen eta Beira. Pilota gada luzea. Eta hor, pilota jo duenean, pilota bere gorputza baino atzeraz gozegoen. Eta eskumuturri ikaragarria edo trebezia aparta behar da horrelakoak frontizean jartzeko. Hogeita zortzi eta emeretzi. Eta hor da berrez ere, justo palari erretxina eman eta behar den bezala jartzen partiduaren azken txampari ekiteko. Eure partidu luzea nahi dute oraindik. Badatozela esan nahiko lukelago. Baina urdinek ez dute orain arte itxurarik eman gaurko partidua galtzeko. Ez, oso zezio da horrek. Bai. Os pilotariak kantxan ditugu eta 322. Pilotakada joko du Luis Fiskarrek. Horentxe bertan gainera. Atera du, indartxu egi. Pilotak arrastoaren, 7. kuadroko arrastoaren atzetik. Egin baitu botea, hor beste arrasto bat ere ikusiko duzue. Hori 8:30 jarretako arrastoa da. Jakin beidakizue, beste txapelketa bat ere egiten dela 8:30 barruan. Eta, bueno, behin arrastoa jarri zutenean, hortxe mantendu dute. Baina, sakea 4 eta 7 artean egin behar da, ohikoa denez. Eta oraingoan ere ezin, oraingoan ere justok ezin. Hogeita 9 eta 19. Aztertu egin zaio azken momentuan. Ez da, Huts garbia eman zuen, baina azken momentuan esker horma sortu duen ikutu. Fiskar. Luze egi. Eldurri gabe, ematen dio lehen da biziko zake gale ginen. Horraz peloti horrez barrez beratxu jota behia, hori bizitzutu du bai. Eta horredeko nindarraz minondiz egiten dugu horti. Bai, zake horrela ateratzeko pilota bizia behar da. Hori... Atera du, eta hori ere, barruan, harrigarria. 29. Finala 40 da. Gorriek ez dute lortzen errezkadan lorturiko bolada eder bat. Pare bat tiru egiten da bez, baina ez da. Bai, gehienez ere, baina hortxe dago aldea. 9, 10, hortxe beti. Buelta hortan da. Ontxe falta jutzia, bos bat ontxe. Bai, gutxienez batak irabaziala beste irabazi. Behar dintzaigu, baina partidak emozio gehiago izan dezan. Marin gainean da, eta hor ere etzaio atera justori berak uste bezala. Pentsako aben igual eskarrera jungo dara eta leitu. Txosta egin du.
30 eta 20. Marinik jotakoa. Hor, bueno, txosta baino gehiago. Arraro xamarratera da. Eta pala eskuz aldatzeko betarik ez du izan. Fustok. Iazak ateratzen duen bakoitzen pentsatzen dut falta egin behar duela. Karma, gainean da hori. Fiskar, Etxi. Fustok. Uxi duztu edaman. Ederra. Emotzo. Erkin jodu pilota Marinek. Bizi. Eta dudari gabe final honetako ez usteko horik positiboena bera da. Bai. Beren maili behintzet oso ondo da bileta den aurrera. Hogei, tamaika eta hogei. Horrengoan bai. Zamorro hartu duen Fustok. Zenillotuta dabil. Argentinarra ez da harritzekoa. Bere 8. garaipena segida nahi zuen. Baina horrei baino gehiago urrezko pala irabazi. Ikutu egin du bai. Garbi entzun alizan dugu, garbi entzun dugu. Epaileek ez dute horrelakorik adierazi, baina garbi ikutu du. Eta Fusto epailei begira, eta epaileek gaur. Ez da bezala derriko, Bai, eta intentzio kontua ez ezer, batzutan asmatu egiten da, eta bestetan ez, baina ez tirari asmatzen ez. Hor, pilota ikutu egin du, norabide aldatu egin du, eta gainera entzun dugu, baina... Ando behar eta... Buena monda. Vale. Horretarako dago eta okerrere erabaki dezake. Baina sorterik abida biltza bai. 23 eta 31. Berriz ere. Boladatxoaren atarian izan daitezke gorriak. Hemen Marini. Pilota zabalera joan zaio. Eta berriz ere 8 tanturen aldea. Luzegi. Garma. Azerantzun. Fiskarrek. Hori ezin da. Leira. Fiskarrek. Eskuin, beso horretan indar ikaragarria du. Gero postura egokia ere badu. Bai. Astintzeko eta... Horbe beti kondo harrapatu zen pelotiei. Edarto astintzu zen. Hogeita eta 23. Ez dago bueltari momentu duz Bilboko Deportibon. Hirukoteak arnazta hartzen ere usten ez diolako bikoteari. Hori tanto ba. Baina horreindik ez. Jontxu da hor. Jon ikaragarriari da gaur ere. Eta Bizkar ere bikain. Eta tanto egiten ez badute gorriek. Orduan txebai. Era bat azpertuko ziren. Aurreko bi pilotakadak ere tanto izateko modukoak ziren. Lehen da biziko ura eraman ezinen. Bai, eta honako partiduek. Ematen zuena. Justo hori bera ibe. Pelotari moruen heldu iten da. Ze heldu inbideu. Berak beste beti errez jokatu bier
eta pelotasoa bota eta tantu egin. Ez, ikesi bihuzu zeupe, zazpi botate. Horain guan lau jo ditu honak, Horretxi, eta eruen itzi ez, azten nengo izen ezei. Torrek, eramandako estreineko ura gaiztoa zen benetan. Hogeita lau eta hogeita amabi, eta zake luze egia Garmak. Garma barrura, hor da Jon Torre. Eskura mandio justori, hori ere Txapara. Eta era bat ondo jotakoa izan eta Txapara joan zaio, hogeita bost eta hogeita amabi, espaldiko partez zazpitanturen aldea. Zazpitantu izan da zortzi eta amabostean ere. Arrezkero hortxe bili dira. Zazpitik gora beti. Baina finala ez dago erabakita. Ez zait iruditzen. Hortxe Garmak azartan dugu. Hori hona da. Hori baleko bada bai, eta tonto gainera. Zortearekin, zortearen laguntzarekin, baina zakez Garmak lortu duen bigarrena. Ezkarre bakarra lortu du, baina datu hau argitu beharrekoa da. Bizkar Robertoari delako sakean orokorrean naiz eta tanto gutxiago egin. Artekariek lanean darraite eta hori oraindik itxaropena hori ez denaren seinale da. Eta garai txarrean izan da hori ere. Garai txarrean. Hogeita amairu eta hogeita zei. Bizkarren sakea. Bizkarrek. Sakez bi falta egin ditu. Garmak ere bai, beste bi. Azken egonekin. Luzegi. Gustu baina luzegi. Garra izan da sakia, Da. Gogotxu jotakoa. Ea. Bigarren goal egin hori. Bizkar. Hori barruan. Baita Garmanen erantzuna ere. Justo ederra duga. Zabaldutakoa. Eta zondo haitu egin duen. Ez. Bera ez altzo baina, zondo haitu. Eta kontuz. Hogeita zazpi eta hogeita mairu. Hor, Marinek hartuko ote zuen. Bizkarrak hartuko ote zuen. Eta garbi zegoen pilota hori Torrerena etzela. Eta zaketi falta berriz ere. Zaketi falta berriz ere Garmak. Eta amorru ikaragarri hartu du. Urbiltzen ari zirela. Bi falta egin ditu zakez. Eta horren min egiten du, Javier. Bai, eta asko txarra egiten dau. Urrengo saki datorreneko oso bilduren duzan zoiz gero. Beldurrak alperri ditu ba orain. Hore, astu inbida eta segi pelotan, barri do. Eta hori ere falta, ez. Hori ere falta, pensu da. Ez, tanto eman dute ba. Tanto eman dute. Ez dira erabat adoz. Justo eta Garma. Bai, barruan izan da. Baina barruan izan da. Bai. Hain era berezia du, sake egiteko
askotan ematen du ez duela iritsi behar. Lau kuadroko arrastora, baina... Paseo hien dago. Bai. 35 eta 27. Urrezko pala, iruko terentzat izango alda. Justo, bota barruan da. Goian. Pizkarren hori. 28 eta 35. Hor gainera etorri zaio, korputzera etorri zaio era bat pilota. Horretik amene guke hartu entzundu. Torreri, berentzako baina, ja gane-gani inonda eta... Bai, askotan atzelariak eskatzen du, baina aurrelariak ez dukentzeko denborarik. Oita zortzi eta oita maoz. Partido nion ez da... Eta jendea zai dago. Ze gertatuko ote den, jakin minez, beste pilotari batzuk balira kantxan beti ere partido erabakita dagoela pentsatuko lukete, baina pilotari apurtzaileak daudenean edozer pasu kantxan edozer gerta daiteke. Hortxe duzu Tizkar, eta hau ere apurtzaile horietako daba. Tizkar, Garma, atera du. Hori baizake bolitxa. Horrek erantzun. Justo gatzera. Jon Torre, kanpora. 29 eta 35. 29 eta 35. Eta Erne. Segitzen bada, iru lau tantora gatzen badi eso eta beratzi. Esan hori dugu, Javier, estreineko tantoak eta azkenak izaten direla zailenak egiten da, bai, ala da. Eta bai, aldea handia dago. 6 tantoren aldea, 5 tantoren faltan aldea handia da, baina Torre hor da, etengabe animoak emanez, aurkariei, lagunei. Eta luzeegi. Oingoen alrebez, Eta luzeegi, eta azken 3 tantoak. Azken 3 ahaleginetan, zaketi falta egin du. Hori da penagarria hori. Hori da penagarria bai. Ba, konfiantza galtzen denean sakean... Hoxe pasatzen da. Hoxe pasatzen da. Tizkar. Marin. Tizkarrak eraman. Hor da, justo berriz ere. Gainean da... Ondo Tizkar. Doktorea. Ederra. Defentsa lana egin beharrenean, defentsa lana egin eta eman behar zaionean eman. Doktore, Marin Tizkar eta Torre. Egira hor, justo ez daki non tanto amaitu. Edo tantoa non amaitu. Eta azkenean Jon Torrek jarri ditu pakeak hor, bere pilotak da luze eta eder horrekin. 37 eta 29 eta gorriek ez dute lortu, partidu guztian zehar, partidua ekartzea. Hortxe 2 tantura jarri, presio pixka zartu aurkariei, alderi txikiena 6 tanturena izalda, azken bolada honetan jakina. Gaur pasetan, irukotik oso partidu boro egin dabe. Bai. Momentuz behintzet. Eta honek ez teki esperantza epeia bajatzeko hortik. Bai, partidu erdirako
tanturen aldea zuten, pentsa, Lau eta 12 izan dira aurretik, 12 eta 4 ondo izan da, gero 20 eta 10 ere aurretik izan dira, eta 20 eta 10 eta 20 ere bai, alderik handiena, 12 tanturena izan da, eta horriek ez dute lortu inoiz gainera etortzerik. Ikutu. 20 eta 10 eta 20 eta 17. Germa. Bueno, horrengo asmatu duzakaren. Bizkarren erantzuna. Justo Indartxu. Hor da Justo. Pilota barrura. Jon Torrek ederki atera du orain ere. Hoi da pelota izkerro duen. Justo, harrigarria da nuen ezkerra. Harrigarria benetan. Harrigarria benetan da. Gaur egun pilotaleku batean, Palas ikus daiteken gauzari politxena, edo politxenetakoa behintzat, Justoren ezkerra hori da. Bai, kendu behiten dago, zela garbi guztan. Goi gutxik, Bai. Ezkerraz, Ia nola jartzen den ezkerraz, Hor. Pilota barroti barrura jartzen du. Bueno. Ikusgarria da benetan. Gainean. Marinek eraman. Torre ikus dezakun kanpora. Torreri kanpora joan zaio eta... Hau benetako tantu hau izin da. Hau izin da, justo jogatu duen benetako tantu da. Zelako bi pelotak kendu duzuen emotidionek, behitu hori. Hau, pasatutako pilota, hor eskumutorrekin zer egin behar den eramateko, eta gero, Marinere erne ibili da. 32 eta 17. Ez zaitezte, aurkitatik mugitu, agian oraindik ezusteko haundire bat izango duguta. Erra, saki hori. Gainean. Tanto. Zomon denporarik. Ez zomon denporarik. Pilota zabaldu egin duelako Bizkarrek. 18 eta 22. Hor, bikain Bizkar. Bizkar hor maikutu, zabaldu eta hor pilota azkar egitzen da. Oso azkar. Eta denporarik ez dio eman. Pablo Hernán Fustori. 18 eta 22 izan bezala. Eta Bizkarren sakea. Adoak horrek aldi txiki egin da. Atera du Indartxu. Gainean da, Marinek tanto egiteko aukerakoa du. Pilota reboterako bidean jarri du. Eta Garmak ez zin erantzunik eman. Sakearen ondorioak dira hauek. Sakea ondo egin ezkero. Zelako bentaja da. Hori pelote ditan ikusten jaki horri norta topau. Bai, horixe. Goxo. Da jo, behitu zelan joten duen honek behatzera. Jalo, kero joten duena. Baina euren postuetan urdinek dana joatu dabe ondo, Bai, Bizkarrek eta lehen dago defensan ondo. Eta Jon Torrek pelotan ondoen eta animatu asko. Justo. Aspira eta bukatu da. Pilota ederra zuen Argentinarra, baina pilota txapapera joan zaio, 40 eta 22. Eta azkenean hirukotearentzat izango da urrezko pala. No, da betu, Jon hori nion, Bai, Jon, oraindik ere. Sari atopetan hori nion. Lan asko egin, Lan asko egin da, bai, partidua borrokatu izan da. Markagailuen izan den aldeak kendu dio emozio pixkat. Antxelelo kontan, bai, baina... Eta hor dituzu datuak, begira. Justok, dejadaz, Marinek adine egin ditu, tanto bana. 3 txapagainean moztutakoak Argentinarrak, 2 Espainiarrak, 10 atzean Justok, 6 Marinek,
Eskerroman bi egin ditu, kala horrakoak, kala gorrikoak. Guztira egindakoak 14 Fustok, galdutakoak 10, eta egindakoak 11, eta 5 galdutakoak Marinek, eta hau berriz Fustok eta Tizkarren artekoa. Tizkarren arteko konparaketa, zan bezala 14 egin eta 10 galdu Fustok, 8 egin eta 5 galdu Tizkarrek. Horiek dira aurrelariek eskaini dizkiguten datuak atzelariei dagokienean. Zakez bi egin ditu Garmak, Zakez tanto alerik ez, Torrek lau falta Zakez eta erabakigarriak Garmak, Torrek alerik ez. Arlo horretan ere egindakoak 3, galdutakoak 10 Garmak, egindakoa bakarra, galdutakoak 5 Torrek, baina partiduari unerik gehienetan eutsi diona Jo Torre bera izan da. Jokoaren iraupena 20 minutu luze, 427 pilotaka da, eta ordu eta laurden eskaseko iraupena izan du. Eta urrezko txisteran, garaipena Aimar eta Feliz Espilarentzat izan da. Felizek ere genuzkeo, honezkero, etxea zariz beteta dauka. Bai, Arnazio Barri, topobiko dauz. Ez da seinale txarra. Eta urrezko palan, gogoratu garaipena, Marin, Tizkar eta Torrerentzat izan dela. Bueno, Javier Carazo, eskerrik asko gurekin izateagatik gaur ere. Hola, dagoa menengo gara. Honako partidu ikusi, lantzin behin goea guztien jako ez da, eskiniti hobetutxu urten dizela partidu, baina gaurko bezalik partidu politik urten da biela eta disfrutetako morokuek. Gustora. Eta eskerrik asko zuei ere gurekin izan zaretelako garaipena gogoratu hirukoteak lortu duela. Hauxe, eskaintzeko genuena Bilboko Deportibotik, eskerrik asko zuen arretagatik, eta gogoratu gaur gauean pilota gehiago izango duela. Ordura arte.